Xeriatiek zabaldu egin gobentzoa zabaldu eta kuku egin Gorputze mobidu Odola garbitu Zugaz maite mindu Zugaz maite mindu Gorputze mobidu Odola garbitu Zugaz maite mindu Zugaz maite mindu Ditu pila laku. Laku horretan dago garbi-garbia, lagunek hartu dute boz izugarria. Birra honetan pasa dituguna. Mapa bilatu egin, altxorra aurkitu, urrezko txamponekin dirua eta Diamante erralgoi, esmeralda bada, rubiarekin ondo sentituko gara. Baina guk ezin dugu islatik batera, txalmaren behar guztiok batera. Itxasoaren magenean, datuta gaude uharte batean, janaruka ura aurkitzen, talde lanean, aritu gaitezen, amaitu da ingelesa, euskara ingurune edo, matematika. Oraingoz gu etxera zoaz, ez gara espertuko legaz, horas sin horas. Posita bakean, lagunen artean, uharte batean, uharte batean. Emaidazun berriro ongi etorria, zara nire poz guztien iturria. Emaidazun berriro ongi etorria, gelditzeko natorretan. Tren batean gurutzatzen diren begiradak, barra ertzean ematen diren musuak, lo aurreko uneak amestean egunako aten dira. Inguruan beti gogorra bizkokatzen, zale igoz izugarriak ematen, eta ibar guztia amesten izeko Europara. Bigarren mailan pasatako unean, guztiok oraingoz ez ditugu hazten, eta amesten hasi gara irabazten. Ez gaitu inortxok geratuko, Eibarra munduko talderik onena, hartzen ditu borondatea eta kremena, berdin izan azkenengo edo lehena, Eibar talderik onena. Argentinarra eta borrokalaria, Ipuruan zaintzen du zelako erdia. Leia beti gogorra botatzen zerdia, Eskalante da gure idolo berria. Bere jaioterria
Onak ditu mutil berezia, ipurua barruan jartzen du ezia. Bigarren mailatik Eibarren jokatzen, pauso txikiz joan zen gutxika igotzen. Orain Eibarren asko dugu maitatzen, kapagoetik dena beti du ematen. Sortiz makia da jokalari ona, takasinu da hori ez da broma. Begi txikiak eta barreza da ona, Eibarrean dago diru asko duna. Zer biltze Eibarko mutiko azkarra, golegilea eta burrokan bakarra. Bihurtu da taldean daukagun izarra, beti izango dugu guk bere beharra. Eibarren dugu talde bat ikaina, eta Dani Garcia gure kapitaina. Eibarko taldeko egilari fina, eta txaloz eskertzen diogu egina. Eibarreko taldean lana jokalari, Pedrolean da gure eskuin aurrelari. Partida guztietan gure amezari, askotan golak sartzen bera trebeari. Fitxaketa izan da oso ezaguna, golegilea eta langile txukuna. Madrid kontra ere gola sartu zuna, Franriko orain dugu Eibarko laguna.